Iratigoiko etxean naiz eta herriak ez du barkatuko eleberria aurkeztu dut. Herriak ez du barkatuko eleberria ahalegin bada, mina ikusgarri eta aukigarri egiteko, eta aldi berean proposamen bada. Hitz egin dezagun, hontaz hitz egin dezagun, minaz, terrorismoak, indarkeriak eta giza eskubidearen urraketek eragindako minaz. Eleberriak hiru zati ditu, edo bi zati eta gehigarri bat aurretik doana, eta gehigarri horrek jartzen du agerian eleberriaren korapiloa. Oianari etak aita hil zion duela 22 urte, eta hasieratik hori da abia puntu eta ardatz. Narrazioak aurrera egiten du korapilo horren ari solteekin. Ari solte horiek dira bakardadea, abandonua, indiferentzia, beldurra, ahaztura, memoria, elkarbizitza, eta Oianaren lanketa izango da, berak bere buruarekin eta ingurukoekin egiten duena, ari solte horiek lantzeko, landu ezean, horiek ere korapilatu egingo direlako. Oianak Oiana ezustean harrapatuko du egoera batek, Oiana behartu egingo du baituta azken urtetan baituta izan duen min hori askatzera behartu ikusiko du bere burua, eta horretarako bi arrazoi izango ditu, batik 5 urteko Katja alaba eta bestetik Xanti antropologoak egiten dion proposamena. Horrek desorekatuko du berak ustez lortua zuen oreka hori.